talde lana, esfortzua, komunikazioa, jarrerana, konpromisua. Gure zikloko erronka izan da markatzeko prensa bat itia eta fabrika egin dugu. Eta bere helburua da tailerrean egindako piezak markatzea jakitzeko zeinen piezia da bakoitza. Erronka hontan piezak itxako orduan, arazo batzuk edukitu, gure helburu izan da arazo izan aurreitu da konpontzia. Gut orduan da fresaoran piezak egin diteu eta gero monta egin diteu, eta hala gero presentazio egin dugu gure proiektuei buruz. Erronkan bidez ikastik asko lagundu dit. Oso praktiko eta entretenidu iruditu izat. Talde lanean gustora naiz, baina arazoak ere sortu dira, baina azkenean konpondu ditugu. IMH-en erronkatan, enpresa baten bezala indeu lana, gero praktikata jutako orduan ikusi egu, IMH-en indeko lana enpresatako antzeko izan dela.